ekonomikoan, ba, gauza importantena ez dela zerra, zer, baizik eta nola, ez da? Eta horretzen dugu, ba, nola hortan, ba, ba, eragile ezberdinen arteko sareak eta harremanen ba, densidadea ahonditzearen bidez lortuko dugu den horrepe, ba, ba, eskualdearen, ba, garape, ba, jasakarri, parte hartzaile eta ba, zabalena, ez da. Esan hemen ere, ba, bueno, ba, proiektu eta zera ez berdina dauzkagula, ba, ba, enpresa, batetik ekintzaile edo, ba, eta laguntza osoen amaterena, enpresentzako ere, ba, pixkat, ba, beraien hobekuntza eta beraien beharren arabera, ba, zerbitzu ezberdinak ematearena, eta nola baita ere, pixkat, ba, gune ezberdinak edo, eta gotoko bat izan diteke, ba, gune ezberdinak sortzearen bidez, eta gune ezberdinak hauen arteko, ba, sareak egitearen bidez, ba, nola baita, ba, eskualdeko garapena, ba, sare hauetan eta gune hauetan, minarretu, eta ikusten duguna azkenean zikloak mozten dugu aztela. Aldaketa geroz eta azkara bat dira. Aldaketa horiek egiten dute, ba, bo, zertara behartzen gaitu seguri ba, enpresari eta merkatari ez zela, ba, ba moldatzea. Gu enpresari merkatariak ba, markuak izan behar dugu eta prest egon behar dugu aldatzeko. Eta hontan, ba, izen burua jantzen zuen bezala, ba, txikiak izateak dauzkan abantaia. Horrek hontan, merkatari txikiak, denda enpresa txikiak, erreztasun gehiago dauzkazuek aldaketa bilekara egokitzeko. Zaten, ba, krisiaren eraginez, azkeneko urteetan, ba, jendearen erosketa bitura kaldatu ziren, erosketa ba, arrazionalagoak egiten ziren, saskian edo erosketa saskian dauzkogun produktuen arteko horrako ba, fluktuazio bat egon zen, eta zerokatu da, ba, krisia bukatu edo bukatu, eta nez eta bukatu den beste zenbait okietan, mentalitate hori bezeroengan gelditu da. Esan nahi, nahiz eta egoera ekonomikoa hobetu, bezeroak berdin pentsatzen jarraitzen dugu. Mentalidade hori, mentalidade horrekin jarraitzen dugu. Mentalidade hori ba, lotzen baldin badiogu, ba, internetek erosteko ematen dizkigu aukera berriak, ba, bueno, barbi dagoena, ba, bezeroaren konportamendua ba, erabat aldatu da. Nik askotan esaten dut, eta horrela nik horre ikusten dut baita ere. Osa, bezeroari zure den da, zure produktuak eta zure zerbitzuak ez izkio batera xola. Inporta zaiona dira bere arazoak, bere buak komunikazioa jaz tijoa zentzu bakar batetan enpresatik bezerora, baizik eta bezeroak eraien artean hitz egiten dute eta bezeroak gurekin ere hitz egiten dute. Orduan, gu adi enpresari bezala egon barguna da adi, bezeroak esaten duten horretara bat erdu horretako, ez da, orduan beraiekin erlazionatu behar dugu. Eta nondo de gure bezeroak, ba, bueno, identifikatu dugunan gara, baina askotan ja gaur egun bezeroak badaude Facebooken, barruan bat egual egon barko genuke edo ez. Ez dut esaten inungo kasutan beti den dauki bar denik, beti sare zuzenetan egon bar denik, baina gure bezeroa baldin badago egon barko gara. Con unas palabras que no dicen nada, que es lo mismo que el otro. Uno dice, vamos a degustar tus especialidades y todos ponen degustar las especialidades. No sé de dónde ha salido esa frase, pero en todos los bares se degustan, yo como. Es que yo no degusto. Entonces, ¿por qué se usan esas palabras? Pues porque dijo uno, ¿no? Entonces se copia uno. Entonces, ojo con las palabras, ojo con lo que dicen, ojo con el estilo, ojo con la forma, porque realmente me engancha algo, me atrapa, que es una palabra muy bonita también, cuando realmente conecta conmigo. Y la comunicación, pena que no tengo aquí una novela para ir escribiendo, comunicar es conectar. Y luego innovar. El hecho del déjà vu que se dice siempre, no tienes más que entrar en varias webs una detrás de otra y darte cuenta que se copia una barbaridad. Y se copia mal, porque a mí, si alguien copia a lo mejor, yo estoy encantada. Yo he ido a un curso una vez, creo que por ahí han ido también, en la que nos dijeron, no inventen, por favor, copien. Y nos chillaban, tío. Y yo estaba, era de innovación. Y yo iba a aprender. No me digas eso. Copien, por favor, no innoven, que no hacen más que patochadas y no sé qué. Y yo salí de allí así un poco malo. Pero realmente, si no tengo ideas, pues mejor copiar. Pero copiar del bueno, copiar de lo que está bien. No de lo último que acabo de ver. O sea, ¿por qué cuando hacemos un restaurante, un hotel, llamamos a un arquitecto, un aparejador, una diseñadora, un tal? Y cuando luego hacemos la web, me hace el primo de un amigo, de mi hijo, que casualmente hizo un FP, tal, y ese me hace la web, porque ya sabe hacer webs. Y entonces yo luego pongo las palabras que a mí se me ocurren una tarde en la cocina. No, señor. O sea, hay verdaderos especialistas. Hay gente que escribe con gracia, hay gente que hace webs de maravilla, como los de Tapón, tú quieres decirlo. Y hay gente, es que es verdad, es que hay gente especializada.
Yo cuando voy a un hotel y me dicen, te va a encantar, porque lo he hecho yo con mis propias manos, y me pongo a temblar, me cago. O sea, hasta suelo, digo, no puede ser que uno que sabe de cocina, y sabe hacer camas, y sabe atender al público, y sabe tal, además, sabe pintar y darle un estilo a la casa. Que no, que no. Que nos hace falta alianzas, que nos hace falta ir en común y con otros y con otras personas. Yo creo que para eso estamos aquí también, para darnos cuenta que existen los demás y que existe gente que lo hace muy bien. Por mucho que tú hayas sido muy guay en la red social y hayas escrito una película de ti, de tu tienda, de tu tal, y luego tú eres un borde o una borde, cuando recibes a la gente no vas a vender, no vas a vender nada. Entonces, que las redes sociales no nos hagan olvidar la verdad de la calle, y que en la calle hay que tener habilidades sociales, hay que ser simpático, hay que ser agradable, hay que mirar a la gente a la cara, hay que tener muchísima humildad y hay que ser capaces de aprender la vida. Gaur egungo webguneak eta duela 10 urteko webguneak berdinak al dira. Ez, interneten evoluzio bat egon da, ez da, orduan webgunea eduki behar dugu bai, baina ez edo zein motatako webgunea, hau da, ondo, bat dugu sarean, eta webgunea beti zentrala izan behar du. La página web digo que tiene que ser un contenido limpio, el contenido es el rey, es lo más importante y debe de quedar claro quiénes somos, los productos y los servicios que ofrecemos, y las secciones deben de estar bien organizadas y tener que tener la posibilidad de poder compartirlo con los demás. Pero este tagueago, negocio guztiek, sare sozialen batean presentzia badute. Facebook, Instagram, Twitter, sare sozial pila daude. Zer, zer egingo dugu, sare guztietan jarri, ez? Zeinetan, zergatik, nola erabili sare sozialak, kaldera pila daude, eta jende pila dago Facebooken sartu eta ba, bengo, denean egon dene, negozioaren Facebooka sortuko dut, eta ziko naiz, da ber, no, gure irudia dago bertan, negozioaren irudia dago bertan, eta bako batzuk beharko ditugu hori eramateko. Dominioarekin ja komunitate bat sortzen dugu, azken finean, ez da, da nik.eus bat erabakitza bat dira, argi usten dut nire publiko euskalduna dela. Bai? Eta orduan gu webgune bat sortzen dugunean, publiko bat bideratzen dugu, domenio bat aukeratzen dugun momentuan. Domenio bat aukeratzen dugu guk beti webgunea dugunean, ez da, irudikoetza.punto, gure enpresaren izena.punto, eus.es.com.eu edo zeira aukeratuta ere, komunitate bat dela bideratzen ari gara soilik domenioarekin. Bueno, ba, hau ere, garrantzitsua dago, Facebooken nago, edo Twitterren nago, eta garra batean nabil. Hau da, esteka bat, integratu, hau da, kanal guztiak batu, leku batetik edo bestetik sartzen direnean, gure zentralera iritsi eta gu ezagutzera iristeko aukera eman behar diogu. Bai, integrazio bat egon behar du. Eta ez toki soilik, baizik eta gure irudia ere argi geratu behar da guztietan, nortasuna ikusi behar da guztietan, eta kanal guztiak eduki behar dute, benian zergatik bat, komunitatea. Tagian garrantzitsuena da, eta askotan ez dela konturatzen, gure sarearen atzekaldean gure publikoa dagoela. Gure komunitatea dago, hau da, gure zaleak, edo gure kontsumitzaileak, edo gure bezeroa, edo dena delakoa gure komunitatea da sarean. Agian ez digute inoiz ez zer erosi, baina gure komunitatea da. Bai? Eta gure sarean dagoenez ezagutu behar dugu, eta zaindu. Ezagutu eta zaindu komunitatea. Baziru diren, norbeak esaten zuen bat biltzen, komunikatzen zunean, historiarekin zeukan, relazia zeukan, edozen gauza, zela ya retro, viejo, pasado de moda, todo lo contrario. Urteak izatea esperientzia saltzen zu, seguridadea, konfiantza, orduan, horrelako balioak ere bai, ba, bueno, transmititzen ikasi egin dugu, hobeto edo okerrago, seguro okerrago hobeto baino, baina agian hemen ez horren beste zuetako asko korrea ezagutuko ez zutelako, baina kanpoan saltzen dezutenok, horrelako balioak asko eta oso ondo baloratzen dira, ez? Eta batzutan ere pentsatzen dugu, ba ez da txarra ere, denoi ez iristea. Iristen zaio nari ondo iristen bat zaio. Zatu egin, lehenengo eta behin, produktuan oinarrituriko erlazio batek ez duela urte bat baino gehiago irauten. Urren urtean beste bat etorriko da, eta gozan merkeago egingo ditu, jarriko dio beste kutsila bat, egingo du mas ligero, o egingo du ezakize. Baina produktuak bakarrik, epe luzera nahi bat esuten bezero bat izan, o fidelizado, ba, ez du balio. Eta gure kasua gainera konturatu ginen, ba, ez dela gehiago existitzen el ciclista taliban de ese segmento de 25 a 32 años. Gaur egun, ez dut zuten bezala, esperientzietan oinarrituriko segmentuak egin behar dira. Eta horretarako sare sozial pila bat daude,
baina gu bentsat bai pasatu dugu pentsatzeaz, hay que estar en todas, y además, cuantos más followers mejor, ostras, ni mu sentitzen ez komodo, ni nuntaz kan dira bintzailea. Batez ere lehenengo nik zer nahi deten lortu, eta gero bat pixka bat orden hori jarraitu az, ez? Nunda den erabiltzaileak eta ni nun komodo sentitzen nahi zen. Hemen ja eske izan da la leche ditugun akatsa edo ikasketa. Twentin saiatu sartzen gu bezalako kuleta batzu, o Twenti da hori gaztetxoentzako sare sozial bat, ozan, ez nahi jarraitzen duen, o Google Plusen joan eso eta ayuda posiziona, gero ez dakit bila nortago natzian eta orduak dira, pentsatzen ere ordu hau sare sozialetan gaztetzen dirua, denbora, zakarretara botatza dela, zera pentsatzen gero, hori nakaz bat da. Sin querer nosotros y nos hacen cambiar nuestro